Atalak 25 aurkeztuko dugun lana, Bardo izena du, eta El Cielo Ahoraren nire azken piezaren ideietatik abiatzen da. Mugimendu materiala dago inspiratu asko kuadro eta eskulturetan. Ari garena batez ere lantzen, da gorputza formetatik sartu eta atera egiten denaren ideia. Orduan, inspiratu gara hainbat kuadro eta eskulturetan, eta orduan dantzariak egiten dutena da kuadro eta eskultura horiek enkarnatu, bere gorputzen gorpuztu, nolabait, gorpuztu, konposatu kuadroa eta deskonposatu. Musikan nahastu ditugu ambiente sonoroak, estena nolabaiteko tentsioa sortzeko, eta baita ere musika klasikoa. Hain zuzen Schuberteko komposizio bat erabiltzen dugu, eta baita ere beste bat elektronikoagoa dana. Jantzialdetik erabaki dut erabiltzea tono gama bat. Okre, txuri, beige eta marroiak pixkat hori aintzinako eskulturetan inspiratutako estetika zoro. Lehenengo adila da, 5 egunetan zerbait sortzen dudana, orduan izan da nahiko esperientzia interesgarria, ze ideiak nahiko argi eraman behar dituzu. Uste dut asko lortu dugula denbora gutxian, eta bestalde netzat oso aberasgarria izan da, bederatzi dantzariekin nire ideiak ikertu ahal izatea. Momentu honetan nago dantzaz konpainiarekin lan egiten, printzipioz da astebeteko laborategia. Proposatu dizidatenean bilera hau edo aurkipen hau baietz esan nion lehenengo momentutik, ilusio handia egiten zitzaidan olako egoera batean egotea. Niretzat abentura berria da lehenengo aldia ipintzen naizela eszenatokitik kanpo, eta baditu dela 12 dantzari oso ondo formatuak nire aurrean, nirekin lan egiteko prest, oso zabalik nire proposamenetara. Laborategiani inkietuz izena eman diot, hori da ni neukan sentsazioa haiekin hasi aurretik neukan, nire gorputza zegoen denbora zuen inkietuz. Geroz gaude hitz egiten inkietuderi buruz. Igual bai, porque lan egiten ari gara ni ditudan inkietudei buruz, baina ez dago lema bat inkietud eta horretaz baliatu garela, baizik eta inkietuda izan da ni neukan sentsazioa dantzaz konpainia deitu zidatenean. Badakit saiatuko naizela egiten orain arte egin ez duten lana egiten, hau da, ni saiatuko naiz mugimendu askorik ez ematen, eta haiek izan daitezela mugimendu sortzaileak. Uste dut laborategi honek balio duela bebai elkarri gauzak ulertzeko, eta elkarri, ez dakit nik esperientzia gehiago daukat, adinagaitik esperientzia gehiago daukat baino, ez? Orduan, saiatzen ari naiz bebai dantzariak zaintzen, maitatzen, ondo aholkatzen eta haiekin egoten. 12 pertsona ezberdin dira, gainera herrialde ezberdinetatik, eta horrek ja suposatzen du lan berezia eta lan gehiago. Batzuk dira heldu berria, batzuk daramatzate 2 urte, batzuk 3, orduan bilatu behar duzu elkarren arteko oreka, eta hori ja lan handia da. Egia esateko ez dut ezer itxi nahi, azken momentura arte aurkezpena egin behar dudala ez dut ezer itxiko, mantenduko nahi super fidela nire pentsamenduarekin, nire naiz etorri koreografia bat montatzera, etorri naiz gorputzarekin ondo pasatzera, oso nekatuta daude, hainbat proiektuekin batera daude, eta nik hartzen ditudanean ikertzen ditut nekatutak, baina nekatze horrek ere oso abesgarria da, zelan egiten dute beste modu batez. Niretzat erronka handia izan da, oso urdurik etorri naiz, orain lasaitu naiz, eta saiatzen ari naiz disfrutatzen. Niretzat esperientzia berria da, eta nago momentu batean esperientzia onak bizi nahi ditu dela, eta horrekin gelditzen naiz. A tope la chavalería ahí.